Lekeition 24. kale antzerki jaialdia antolatu dute, uztailaren 12an, 13an eta 14an. Kale antzerkiaren festa dela eta animazioa izango da nagusi, Bizkaiko kostako Lekeitio herrian. 11 ikuskizun izango dira 3 egunetan zehar, eta ohikoa den moduan Euskal Herriko taldeen presentzia nabarmena izango da. Bueno, Euskal Antzerkia Lekeition bere lekua eta bere erakusleioa izan behar du. Euskal Antzerkia gurea da, eta Lekeitio horretarako sortu zen, hau da, Euskal Antzerkia erakusteko, munduan zer erakusteko, eta guk ere nazioarteko esperientziak ikusteko, ez? Eta ikasteko hortik. Beraz, hor dagoz, aurten guk pentsatu dugu, zeintzu diren Euskal Antzerki estrenorik hoberenak, ez? Eta hor dago Trapuzarra, Ortzumuga, eta Diabru Beltzak, ez? Horiek dira Euskal Herriko ordezkariak. Marioneten lurralde miresgarrian ere ibiliko dira jaialdian. Frantziatik Rue Barre eta Picto Facto taldeak etorriko dira. Aurrenekoak Mario izeneko txotxongilo ikusgarri batekin. Bigarrena berriz, puzgarriak arte bilakaturik kalez kale ibiliko dira. Itsuesoak aurten garrantzia izango du jaialdian. Lehenengo ikuskaria itsasotik etorriko da eta The Shift of the Flows. Eta itsasotik zerura joango da ondorengo proposamena. Gude, hauek Barcelonatik datoz, La Fura Erbausekin lan egin dute eta dantza vertikala da. Beraz, kanpandorrea erabiliko dugu, kanpandorretik zintzilik ibiliko dira, gauza ikusgarria, berezia, bigarren aldiz dantza vertikala programatzen dugula jaialdian, eta benetan ere ikusgarri izango dela. Lekeitioko Eliza oso berezia delako, eta gotiko horren erdian gaur egungo artea ikustea, benetan ere ezinbestekoa, ez? Hitzordu ikusgarria. Bila gabiltzan gauza berri oro, behin izan genuen beste zerbaiten isla da. Anariren esaldiarekin, gonbitea eta provokazioa piztu nahi dute antolatzaileek. Goraipatu nahi neuke, momentuaren baten, Lekeitioko nazio kale antzerki jaialdi hau, 24 urte daramatza, aintzindari izan zala horrelakoetan, gar hori ez dela galdu, krisialdian egon arren, ondino, esfortzu handia egiten dugula udaletxetik eta gero gurekin lan egiten dabe guztiekin honako gauzak aurrera joan detzazen, datozela. Krisialdian egon arren, kalidadea ez dela galdu. Herria, zabali da euskatela, guk esku zabalik eta beso zabalik hartuko ditugula, eta eskaintza gu beti momentuan oberen erakoaz. Orduan, beraz, datozela disfrutatu eta parte hartu dezatela.